xurbilloan. Salatari, ontakatilu, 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 salatari, ontakatilu. Orain, itxi hauak hemen zaudeten guztiok. Itxi hauak denok. Eta ia hauak itxita mantentzen duzu zeraten, Txan magoa ateratzen denean, izan ere harrituta utziko zaituzte berriz ere. Txan magoa! Jotxo, jotxo, kaixo! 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 Oida, nork esango zuen. Orain dala ordu bat eskaz, txinan neon. Eta zeuei esker, hemen denok elkarrik gaude. Oso pozik nago! Beno, galdera bi, bakarrik. Magiaren bitartez gozatzeko prest? Oida, denok txundituta galitzeko prest? Oso ondo. Etxian ere baitena prest? Oso ondo, oso pozik nago. Euskal Herrian, Euskaldun artean eta gainea, barreguzean. Baina, itxoin. Baita ere pozik nago, zen eta gaur amets bat eukidu. Lo neolarik, amets goxo bat. Bai, txanek hemen txezeon. Eta hemen aldamenian norbait falta. Eta nork izango ote da? Kaixo, zeure izena? Idoia. Izen polita baietz? Idoia, lagunduko diozu pitxin bat? Bai? Txalo bero bat Idoiari. Eskerrik asko Idoia. Oso ondo. Markiz baten alaba, interesatu bat. Zer entzuten aldezute, Zer da zarata? Idoia, zer da? Oi! Baina zer da hau? Mirri, txiribiton! Mirri, txiribiton, mesedez! Baina... Mirri eta txiribiton, mesedez! Kaso egin? Hau da arpegi gogorra! Berriro denok! Mirri, txiribiton! Jontxo, kaso egin, mesedez! Problema daukezu Adi. Baina, zer ari zarete egiten ba? Aixo guk lantzean behin, arropak garbitu iten ditugu. Eta barrebusuan, oso gutxitan, asko ez da komeni gaizatu iten direlako. Baina barrebusuan abietzekoa garen erabaki dugu garbitzea eta orain hemen, xabaltzea lehortzeko. Baina, ikusi aldezu hauek erotuta daude. Hemen platoaren erdian, garbitzen arropa lehortzen. Hau baino leku berik ez da, Mesedez, bai. Hemengo foku egin eta belaxe lehortzen da. Favorea egin eta ospa erendikan. Ospa, guain txamagoaren une iritsi bai data. Jontxo, mesedez txiribiton eta mirri, ospa. Ezka sondirik egin, Baldakitz esaten dira dantxan? Zer? Txon! Jontxo! Idoia! Eta gainera txalo emango diote, adi, berriro ari hartuko duta. Gaur gauean amets bat eukidu. Amets horretan, Idoiak nire aldamenian zeon, eta zeuek hor. Hau zabalik. Adi. Baina, zeo zer falta zaigu? Jontxo, nondikan etorri berria naiz? Oida! Batxinatik, hain zuzen ere, handikan, kirtenadun zakoa ekarri dut. Ikuste ez duze politxa? Bai, kirtenadun zakua. Jontxo, txinan asko erabiltzen duten zaku hau, baina hemen zeo zer falta da. Haiene, kaltzerdina falta dia. Idoia, kaltzerdinak ekarri aldituzu? Ekarri aldituzu kaltzerdinak, jantzita.
Bai, baina Jontxo, paria. Ez da nahikoa. Eta nondikan aterako ditugu galtzerdinak ba? Non atzian? Idoia! Beitu non ditugu! Lagundu! Guazen! Etorri! Guazen hartzea galtzerdin guzik eta zakoan sartuko ditugu, bai? Ondo! Aurrera! Hartu galtzerdinak eta sartu! Ez da galtzerdinak, Jontxo! Baina, hoi gerotuta daudez, sartu dute! Hoi tarteko eta guzi ez, bakarrik galtzerdinak hartu, beste guztiak, oso ondo! Guazen deno sartzea, konturatu altzerate! Galtzerdin guzik, ezberdina dira. Piloa daude, baina dendenak, ezberdina. Dena sartu ditugu, Jontxo, hemen beste bat. Gorrilla, eta horilla, eta txuri urdina. Jontxo, aletikoa, oso ondo. Sartu? Promo bat izan dela. Oso ondo, Lagunak, galtzerdin pilo bat. Eta dendenak, ezberdinak. Idoia, lagunduko diazu. Eskua sartu eta nastu garbigailu bezala. Jendia pentsatuko dautena prestauta daola. Nahikoa! Jontxo noaz zentrifuga, hoi da. Oso ondo, eskuak ekarri dituzu, Idoia? Ba, izetxola, keria. Oso ondo, altza besoa, altza eskerreko besoa. Beste eskerra. Trampa txikia, indiot. Idoia, oso ondo. Idoia, eskua sartuko du eta topatzen du lehendabiziko galtzerdina aterako du. Galtzerdin pilo bat eta denak ezberdinak. Ondo? Aurrera, Idoia, ikusi gabe, nik ez da bestela jendea pentsatuko gautena prestauta dola. Sartu eskerra eta bat bakarrik atera. Bat aterako du. Jontxo! Galtzerdin kolore? Gorrilla! Eta guardasola batzu baitu, ze potxola. Oso ondo, hau eskerrarekin hartu dezu, ondo? Idoia eskerrarekin eskubia ekarri aldezu. Bai, hoi da, neska fina. Berbera, eskubia sartu eta topatzen dezu lehendabiziko galtzerdina atera. Aurrera! Jontxo! Kolore? Urdina! Eskubiarekin urdina atera du eta ezkerrekoarekin zatea du gorria! Eta oraindik zaku barrun, galtzerdin pilo bat ditugu. Ondo? Idoia, zertarako hainbeste berriketa? Hemen daudenok, hoi galdetzen nahi dira eta etxekoek seguraski baita. Zertarako hainbeste berriketa? Txanek amets bat dukidu. Amets horretan Idoia saltzen zan. Idoia, eskuak aire plano bezala iriki. Oso ondo. Gaur goizian, altxatu bezain lastertzen eta Idoiak nere ametsetan galtzerdin berberak aukeratu ditu. Sinisten aldezute? Iritsi kontra jarria daude batzu baietz eta beste batzu esetz. Idoia, bar gaur goizian, nere hoetik, esna, jeiki, egin dudan lehendabiziko gauza, zera izan da, nere ezkerreko oinian, zuzeuk, zeure eskuarekin, hartutako galtzerdin gorria berbera, jantzi, berdina dia, bai, Idoia, Jontxo, guardasola eta guzi, adi, bat asmatuta, eta urrengo gauza, hindudan urrengo gauza izan da, berak, bere eskuineko eskuarekin hartutako galtzerdin ze kolorea da? Itxoin, urdina? Txoin. Bueno, amets bat besterik ez da izan, baina, fijatu altzeate, ezkarrarekin, gorria eta guardasolak ebai esan. Ez da nahikoa. Idoia, porroten aldeu, Itxoin, magian sinisten aldeu? Bai! Adi, ze kolore? Urdina, eskuenarekin urdina? Bat, bi eta iru. Aide! Urdina! Erdina katia, bai, txalo bero bat, Idoia, mucho ondi pare bat. Guat, eta zoaz. Eskerrik asko, Jon Andreo, eskerrik asko. Beno. Adi! Eta orain, etorri nahi zen bezala, banoa. Beno. Baina ez irtera arruntarik egingo, ez. Magia erabilko dugu, ondo? Oso ondo, beraz, denok zenatuko dugu. Bat, bi eta iru. Oso ondo, eta ondoren, euskal hitz magikoak. Aurrera!
Bat, bi eta hiru. Nola horrela? Ez aldakizkizut Euskal Herriko hitz magikoak. Jontxo, baina zikastola eskola edo txe santura zoazte ba. Baten bat, bai, adi, belarriak zorroztu. Euskal Herriko hitz magikoak dira. Artxila, mortxila. Deno! Artxila, mortxila. Motxila? Nork esan du motxila? Motxila mendia juteko. Orain bai, bat, bi eta hiru. Artxila, mortxila. Aixo! Badakizue zerren kutxa hori? Zakizue? Amona Martxelonen kutxa. Hori erabiltzen dugu, bidaiak egiten ditugunean, beharko ditugun gauza guztiak hortxe sartzeko. Eta noski abiatzekoa baikara Euskal Herrian zehar, eta gauza asko eraman barko ditugu, batez ere janariak sarko beharko ditugu, entaitzezue? Oso garrantzitsua baita, ondo jatea, oso garrantzitsua. Horretxegatik behar dut, Txiribitonen laguntza. Non sartuko zen, asa burukan gailu hori. Badaki, seguru, ezagutzen, baitut potolo hori. Seguru, armarioan gorde indela niri, danga, susto emateko, baina ikusiko dorrek. Txiribiton! Arritzekoa, Arritzekoa, nik Txiribiton ezagutzen dualako. Ez dakit non sartako zen, ba? Txoin. Entzun. Zer da hori, hipopotamo baten korroska. Ez, hori Txiribitonen xurrunga da. Ez dago munduan horlako xurrungarik egiten duen beste inor. Dein ezagun denon artean, dein ezagun Txiribitonea. Ez natu den? Ez da iznatzen. Lasei! Badaukaz nik Txiribiton iznatzeko, sistema berezia. Honek ez du inoiz pailorik egiten, ikusiko duzue. Itxuraz. Pizzategi eta... Aizu, mirri naiz. Nola xe mirri? Mirritegi? Mirri? Ondan dagoen bakarra, hoxe? Bidali mesedez nire gana korrika batean pizza hundi bat. Horixe, pizza. Bakarra, Txiribitonek ez du pizzari behar. Galdu egin da eta... Isten, ark ezagutzen dut potoloa, Txiribiton, ire pizza non dagoen? Hortxe daukak ire pizza babolio, hortxe daukak armarioan. Asi derrepentean gauza guztiak ergebilitzen, bidaian hasi behar dugu eta. Eta orain kakagu, etorri zenio? Esan jo kakari txoiteko pizkat. Hemen idatzi duk, bidaira eman behar dugun guztia, argisa. Hasi ba, nik esango badiat. Txiribiton, lehen da biziko gauza. Ondo organizatua dago, Urdaiazpikoak. Txiribiton Urdaiazpikoak. Bakarra etxe, bi Urdaiazpiko. Arki. Bi Urdaiazpiko. Bana, lau txorizo eta 8 odolki. Garrantzitsua da. Sanidade. Bizkor Txiribiton, ez daukagu egun oso horretarako. Lau txorizo, 8 odolki. Txiribiton, 6 oiasko. Horri. Hoi da. Egan bota. Egaztia direta. 3 tarta bakarrik gixendu egiten dutelako. 3 tarta bakarrik. 3 tarta bakarrik, oixe? Hoi asko gustatzen zin, bai. Eta frutaz? Fruta ere, bai! Txiribiton, xagar bat. Ez du, Argi. Ez dut ezer ulertzen Mirrite Txiribiton. Zer dela eta
kutsa janariz beteta. Baina nola goazela uste duzu zuek? Nola, guazela, bidai luxa egin behar diagu, txirri ezale txenteratu. Bidaia luxa egin behar diagu. Euskal Herrian zehar ibiliko gera herriz herri mirri eta txiribiton, baina ez gara ez Txinara edo Japoniara joango? Horretxegatik sartu diagu horren gauza gutxi. Tira, mirri eta txiribiton. Atera traste guztia kanpora eta eraman armairura, eta presta ezazue nik ezelako motxila txiki bat, nahikoa da. Txirri, Zer? gu nahi ditugun janariak eramaten usten espaldin badeuk, huelga ingo diagu, txiribiton huelga, bat, bi eta hiru. Tira, mirri eta txiribiton, ez zaitezte honela jarri, Bera, gainera zuek biok, ez duzue munduan zehar ibiltzeko adina hizkuntzarik ezagutzen. Baina, entzun alduzu, Ojo, gu basekiuk, frantzesa, euskera, afrikera, txinera eta bespera. Bespera? Zer hizkuntza da bespera? Atzo hitz egiten zen hizkuntza bat. Mirri eta txiribiton, begira, gauza bat egingo du. Ara, nik hizkuntzeri buruzko galderak egingo dizkizuet, eta zuek erantzun onak ematen ez dituzuen bakoitzean, gauzetako bat armairura itzuliko dugu. Ados? Eta ona ematen dugunean? Ondo erantzuten baduzue? Tira, orduan berriro ere kutsara itzulituko dugu gauzetako bat. Ok. Ikusten, inglesez basekiuk. Galderak egiten hariko hasiko naiz. Ikusiko duzue ondo zenolako ziria sartuko dira. Mirri eta txiribiton. Sorreztu belarria. Nola esaten da txineraz esnea? Esnea txineraz. Kontxo, oso egokia iretzat izena hori, bai. Txineraz esnea esaten da, kaiku. Ez pa. Txineraz esnea da, tik. Pelaz, telefono baten txirriña ematen di. Txiribiton, atera kutsatik, txorixoak eta odolkiak. Gauza bakarra esan dugu. Bai, baina txorixoak eta odolkiak anai arreba bikiak dira, beraz, tira. Atera, Txiribiton. Beste galdera bat. Horingoan, nola esaten da, japonieraz, pilota. Plas. Pilota, nola esaten da, Japonieraz pilota, Txiribiton? Bai. Japonieraz pilota esaten da, ping-pong! Ezpa, japonieraz pilota esaten da, piloto-moto. Txiribiton, atera oiaskoak eta urde ezpikoak. Jo, Pelaz, oiaskoak eta orde ezpikoak ez dira nahi arrebak. Ez, baina oiaskoa txerriaren lengusu propioa da, takita. Atera, Txiribiton, atera. Txiribiton, babolio, hiri erantzun txarrei esker, bain gauza bakarra gehatzen ez egukor. Tartak bestetik ez aukauk. Tira. Galdera erreza imese dez, Oso erreza jarriko dizuet. Begira, konzentratu. nola esaten zaio, japonieraz, traste honi, telefono mugikorrari. Txirri, haure iretzat oso izen egokia du. Zergatik. Telefono mugikorrari japonieraz esaten zaio, txapodo. Seapoto egoki izatekotan euskeraz izango litzateke, baina ez japonieraz. Japonieraz honi Mitsubishi esaten zaio, Mitsubishi. Zergatik, hitzak batetik bestera, bixi bidaltzen dituelako. Jo, Pelaz. Txiribiton, atera tartak hortik. Baina miserian geratu gaitu gordea bate gabe, baina, gozo sakabatuta geratuko gaitu nola ingo dugu Euskal Herrian zeharreko bidaia batere janaririk gabe, baina, hile ingo gaitu. Mirri eta Txiribiton zaudete lasai. Euskal Herrian zehar ibiliko gera herriz herri, baina Euskal Herrian bakarrik. Adibidez, Arrasaten, Iruñan eta onelako lekutan, baina ez dago kezkatu berrik, eta gainera, oraindik ere zerbait gelditzen zaizue, janari bezala? Sagarra? Bai, baina, bakik, sagarra jatea ez zaigu meni. Kolesterol altu ematen ziuk. Ez zaizuela komeni, baina sagarrak dena du ona. Bere itxura, kolorea, zaporrea, usaina, osasungarria da, erabat, ez da? Bertan, jango nukenik sagarra hau.
Mirrita txiribitonek uzten badizute. Eixiak, ederki ba. Badakizu, truke ingo dugu. Truke? Bai, zuk jantzazu gure segarra, eta gu zure bokadilloa jango dugu. Zuek uste zuenik bokadilloak eta zuek jaten dituzuen txerrikia jango banitu, hola egongo nintzatekela? Oie, txika, bagure txerrikiak eta txerrikiriak eta bokadilloa janda, ez gaude horren gaizki, Tira, Mirrita Txiribiton, badak izaten diadan, oraintxe bertan, jango diagu, oraintxe bertan, pizza. Pizza? Txirri, utzi da emesezire Mitsubishi hori. Hau? Dai, pizza, Mitsubishi. Horri noiztik esaten zaio Mitsubishi. Honi, bai, japonieraz Mitsubishi. Japonieraz deitzen zaio, hitzak bixi-bixi batetik bezala bidaltzen ditulako. Txirri, zuria sartu dizute, Mitsubishi marka bada, eta hori telefono mobila, ez duz batak bestearekin zer ikusirik. Entzun alduzu, Orduan xiria, gori sartu digu, txirri baburrek. Tiraz. Txiribiton. Horixe, goguan alduk nola esaten den japonieraz pilota. Pin, pon, hoxe. Eta kabo. Bai. Bueno, hola nik ez dut zuekin, hemendik aurrera hola egunero ibili beharko ez da? Egunero ez isiar, baina astero bai. Egunero, astro, igual zaigu, bai sargento. Hemen nahi dugun aiten dugu, eta horren baldik zozen nahi dugun, barrebusa hartu behar dugu, eta hori zein behar dugu. Barrebusa, Euskal Herria, zai dago eta... Tira, Txiribiton, ekarri barrebusa. Lagunok, agur eta laster arte gu barrebusa hartu, eta Euskal Herri osoa zeharkatzera goaz. Agian, laster zure herrian izango gara. Antxe ikusiko dugu elkar, orain bagoaz. Aio, barrebusa hartuta.